Bueno, egun guztioi eta eskerrik asko berriz ere etortzeagatik. Dakizuenez, datorren aste azkenean, hilaren 30ean, kontzertuaren batzorde mistoa bilduko da dirudienez Madrilen. Eta mahai gainean, besteak beste oso gai garrantzitsu bat izango dute, bai Eusko Jaurlaritzak, bai Espainiako gobernuak, eta baita foru aldundiek, alegia Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, Gipuzkoako udal eta aldundian zorpetzeko gaitasuna pandemiak eragindako ondorio sozialei aurre egin ahal izateko. Eta hor, ezinbestean, maiatzaren 20an, Madrilen, PSOE eta Podemosekin sinatutako akordioa ekarri behar dugu gogora. Gogoratuko duzuenez, akordio hauxe da akordio honetan, PSOE eta Podemosek onartu zuten, Ogasun Ministerioaren oniritziarekin, eta hori Ogasun Ministerioaren oniritzia ere azpimarratu egin nahi dut, ba onartu zuten, hemengo udalek, aldundiek eta erakunde autonomikoek gastu gaitasun eta malgutasun handiagoa izango dutela koronavirusaren ondorioak arintzeko politika publikoak egiteko garaian. Hau da, hori guztia, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako udalek eta aldundiek zorpetzeko gaitasun eta malgutasun handiagoa dutela euren finantza egoeraren arabera. Hori guztia adostuta dago maiatza ezkeroztik, hemen idatzia jasoa eta sinatuta dago maiatza ezkeroztik PSOE eta Podemosek hala adostu eta sinatu zuelako Euskal Herria Bildurekin eta indarrean dago. Beraz, esan nahi duguna da hori orain berriz eztabaidatzea ez dela tokatzen, hori orain berriz negoziatzea ez dela tokatzen. Ez da hori batzorde mistoan Azpiazu jaunak egin behar duena balin eta datorren aste azkenean uste guztien arabera biltzen baldin bada. Batzorde mistoak aste azkenean egin behar duena da maiatzean adostu genuen horri zenbakiak eta porzentaia zehatzak ipintzea. Hori izango da aste azkenean bere zeregina Jaurlaritzak, aldundiek eta gobernu espainolak aldundiek eta tokian tokiko erakundeen zorpetze mailaren ehunekoa zehaztu beharko dute, beti ere erakunde horien egoera ekonomikoaren arabera akordioak bere bigarren puntuan dion bezala. Beraz, guk gaur Jaurlaritzari egiten diogun eskaria oso argia da. Eskatzen diogu Euskal Herria Bilduk, PSOEk eta Podemosek maiatzean sinatu genuen akordioa gauzatu dezala batzorde mistoan eta zenbakiak eta ehunekoak ipini dezaizkiola, hain zuzen ere, ba, PSOE, Podemos eta Ogasun Ministerioaren oniritziarekin gurekin hartutako konpromiso hori praktikara eramateko. Eusko Jaurlaritzak Euskal Herria Bilduren babes osoa izango du honetan, zeregin honetan, helburu komuna daukagulako, udalek eta aldundiek ahalik eta gaitasun ekonomiko handiena izan dezatela une honetan behar diren politika publikoak aurrera eramateko. Eta zentzu honetan, babes osoa erakustearekin batera, ba mila aldiz esan dudana errepikatu nahiko nuke, Jaurlaritzak edo aldundiek batzorde mistoan duten egiteko hori ezbaian jarri gabe uste dut horrelako organoetan herri gisa jokatu beharko genukeela eta Madrilera joan aurretik hemen adostu beharko genukeela zertaragoa zen eta bueno, zertzuk diren batzorde mistoan mai gainean jarri nahi ditugun gai horiek iruditzen zaigulako horrela eginez gero indarra handiagoz arituko ginatekeela Madrilen.